Xabier Mendiguren naiz, eta liburu berri bat dakarkizuet, Hiru sopranoak izenekoa. Hiru neskari buruzko historia bada, 12 urte ingurukoak, eta futbolariak dira, eta futbol talde berean topo egin dutelako, ezagutzen dute elkar. Eta guk irakurleok historian aurrera eginala, ezagutuko ditugu 3 lagunak kuadrilean hasteko, baina gero bakoitzaren historioa eta problemak ere bai. Hiru horietako batek arazo batzuk izango ditu, familian, bere tradizio islamzalearen eta hemengo ohituren arteko kontrasteagatik, beste baten berriz aita du urrutiko kartzela batean eta harengana bisita joan behar du, hirugarren bati aita falta zaio beste arrazoi batzuengatik, eta orduan ezagutuko ditugu pixkanaka haien arazoa. Orduan, historioa da, nola esan duke, arazoak agertzen dituena, bere drama puntua badaukana, baina aldi berean humorez kontatuta dagoena. Eta oso pozik dago, Alex Orbek egin dituen marrazkiekin. Alex? Soy Alex, el dibujante, y lo que he intentado transmitir con la historia, que es, dentro de que son unas chicas muy jóvenes, pero una historia muy seria, pues transmitir ese contraste entre lo ingenuo de la inocencia de todavía son niñas, pero están tratando temas ya de adultos. Y disfruto mucho dibujando a chicas futbolistas.